Egun hon eta ongi etorri. Ez Santura Kristoren gorputz oloen jai egunean, gorputz eguna dugu gaurko eukaristia bera bihurtu zaigu igandero jai eta ospakizun. Ez dugu ahaztu nahi, Kristo bera datorkigula gure bidera eta bizitzara. Eukaristiaren ospakizun bakoitzean, Jesuse berak nahi izan zuen hau, munduari bizitza emateko eta bere jarraitzaileak bakarrik ez usteko. Gurekin dugu jauna. Gaur gainera, Karitasen eguna ere bada, maitasunaren eguna, Kristau solidaritzaren eguna. Kristau elkarteak ere, maitasunez egiten duen guztia munduari bizia emateko da. Jesusen lekuko bihurtzen gara horrela. Hasi gaitezen zutik eukaristia, abestuaz Jesus maitea zen. Jesus maitea zen, azken afaria, eraren bainari, pardon ta horia, guretzat Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedizuekin. Egunon eta ongi etorri Corpus eguneko Eukaristi nagusi ontara Eukaristiaren eguna esango dugu eguna nerota landero da, baina Corpus egunean hain zuzen jarria dago Kristau herriak sinistu dezan Jesus bera degula Eukaristiaren eguna beraz eta Kristau maitasunaren eguna, ezin dia bere izi, da. Beraz, esker honez, hasiera ematen dugu Eukaristia, doi handiak dira, Eukaristia, maitasuna, bizitzaren oinarrizko baloreak. Hainkoari eskerrak emanez, haintza zeruetan abestuz, hasiera ematen dugu Eukaristia.
Aintza zeruetan hangoiko hari. Aintza zuri jauna, da eskerrak zuri. Eta bakea lumean, hariko joko gizonek, hainaundi eta eder zaitugulako, orazu bedeinkatu arzu, horezpen zuri auspezagun, eskerra zuri. Aintza zuri jauna, da eskerrak zuri. Aiko jauna, zeruko errege, hangoiko aita guztiarduna. Jauna, seme bakar Jesukristo, Jainko jauna, Jainkoaren bilduz, Jaikaren seme. Aintza zuri jauna, da eskerrak zuri. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia, aitaren eskuialdean jarririk zaudezu, erruki jauna. Aintza zuri jauna, da eskerrak zuri. Zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goikoa Jesukristo. Espiritu Santuarekin, Jainko aitaren argitan, amen. Aintza zuri jauna, da eskerrak zuri. Egin dezagun otoiz. Jauna, sakramentu harrigarri honetan, zeure heriotzaren oroigarria utzi diguzu. Egizu gorez dezagula fede biziz zure gorputz odolen misterioa. Geuregan zure erospenaren ondorenak sumaditzagun beti. Aitarekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan, Amen. Deuteronomio liburutik. Moisesek honela hitz egin zion herriari. Gogora ezazu, basamortuan barrena 40 urtez jaunak zure jaungoikoak egin erazi dizun bidea. Zu apaltzeko eta aztertzeko izan da, eta zure bihotz ondoa ezagutzeko, haren aginduak betetzen ote dituzun ala ez. Berak apaldu zintuen, eta gozeak euki, eta gero ez zuk, ez zure gurasoek ezagutu ez zuten mana eman zizun jateko, ikas dezazun, gizona ez dela ogiz bakarrik bizi, jangoikoaren ahotik ateratzen den guztitik baizik. Ez ahaztu, Egiptoko lurretik, morrontza etxetik, atera zintuen jauna zure jainkoa. Harek eraman zintuen, pozoindun zugez eta arrobioz betetako basamortu beldurgarrian barrena, lur lehor eta urik gabean. Harek atera zuen zu arrisko arkaitzetik ura zuretzat. Harek eman zizun jateko basamortuan, zure gurasoak ezagutun ez zuten mana. Jaunak esana?
San Pablo apostoluak Korintotarrei. Senideok, bedeinkatzen dugun esker honezko kalizak, ez algaitu guztiok Kristoren odolean elkartzen, eta zatitzen dugun ogiak, ez algaitu guztiok Kristoren gorputzean bat egiten, ogia bat denezkero, guztion gorputz bat gera. Ogi bakarretik hartzen baitugu guztiok. Jaunak esana. Zutik prestatzen gera Evangelio Santo entzuteko, aleluia bezkoz. Jesucristoren Evangelioa, San Juanen liburutik. Aintzat zuri jauna. Aldi hartan Jesusek honela esan zion jende taldeari. Ni naiz ogi bizia zerutik jeitsia. Ogi hontatik jaten duena betirako biziko da, eta nik emango dudan ogia nire haragia da munduaren bizirako. Judutarrak eztabaidan ari ziren, nola eman dezaiguke honek jatera bere haragia. Eta Jesusek egiaz diotzuet. Gizonaren semearen haragia, ez badezue jaten, haren odola edaten, ez dezue bizirik zuengan. Nire haragia jaten duenak eta nire odola edaten badu betiko bizia, eta nik piztuko dutura azken egunean. Nire haragia egiazko janaria da, eta nire odola egiazko edaria. Nire haragia jaten duena eta nire odola edaten nigan dago, eta ni harengan. Bizi den aitak bidali nau, eta ni aitagandik bizi naiz. Era berean, ni jaten nauena, nigandik biziko da. Hau da, zerutik jetxitako ogia. Ez zuen gurasoena bezalakoa, jan eta hil egin bai ziren. Ogia hontatik jaten duena, betirako biziko da.
jaunak esana. Garat, zuri. San Juanen evangelio hontan, ez da, entzun ditugun hitz hauek. Eta esanguratsuak dira eta gaurko ospakizunaren muinera eramaten gaituzte. Nik emango dudan ogia, nire haragia da munduaren bizirako. San Juanen evangelio irakurri dugu San Juanek, hitzak zentzu bikoitzean erabiltzen ditu askotan, katekesi modura erakusteko. Izan ere, esaten, nola eman dezaiguke honek jatera bere haragia? Galdera da, edo nork egin dezake hori Eukaristiaren aurrean. Nola aurkituko dugu hemen Jesus. Galdera hori. Eta orduan, udutarrek zukaten ikuspegian eta hitzen balorekin jokatzen du Juanek. Haragia odola. Guk fisikoki ulertzen dugu eta zentzu batean hori da. Baina, beraiek haragia odola esaten danean persona bera da. Persona bera da. Jesusek esaten ari da ni naiz. Mundura bidalia, bizia, munduari bizia emateko. Ni naiz. Eta nigan sinisten duela, nirekin bat egiten dana, horrek badu bizia. Ni aitarengan bizi naizen bezala. Eta zuek nigan sinisten duenak badu betiko bizia, bizi hori. Huxe da, azken batean, zan nahi zaiguna, Jesus, beraz, Eukaristia, Jesus da, gaur egun ere bere bizia ematen duen Jesus bera, Eukaristia. Berak nahita, bere erabakiz, ez da, bia eta ardo hartu eta honi naiz. Persona, bere persona, gana izango ez da. Baina, munduaren bizirako, hemen hor jokatzen da dena, munduaren izakiaren, mundua esaten dugunean, murra eta persona, bizirako, hor jokatzen da dena, ez de guztia, hor jokatzen da dena, munduaren bizirako, ez da. Biziaren alde, ze behar du munduak, personak, biziaren alde egitea, eta ezin dugu biziaren alde egin, esan ari zaigu, espaldi honetan, pandemia ikasita. Eta baita ere, ekologiak edo, lurraren arazoak, klima arazoak, eta esaten digute, ez baldin badugu zaintzen, gure mundua, ez baldin badugu zaintzen, ez du bizirik. Zuzek esaten dugu ni, munduaren bizirako, horri nahi, ze behar du, bizia ematea, ez da hainbatek asko munduaz baliatzen dira bere onerako. Horrek ekartzen ari da, desastre pixka bat, ez da, bere gehiago. Ez dituzte bere indarrak eta bere aleginak jartzen munduko eta mundukoen onerako. Egingo duke lista bat, ez da, bizitzen ari gara. Munduari gure alegin oberenak eman beharko genioke, bizitzari. Ez da. Bakoitzak geure mailan, mundu ez dago gure esku. Eguneroko bizitza bai, gure ingurukoak, eta gure herria, eta gure harremanak, eta gure lanak, eta hori dana, gure Jesusen antzera, gu ere munduaren bizirako. Gure mundua, munduaren bizirako. Gaur Karitasen eguna da, egiten dugu Eukaristiarekin lotuta, noski, baitasuna, gaur egiten da parrokiko Karitasen aldeko hiru eskea.
lemak, tengo lemak, esaten dugu kanpainaren lema, zuk zerikusia handia dezu, esan dugun hortan, ez da, azkenen, munduaren bizirako, zuk zerikusia handia dezu, Jesusen antzera. Horregatik jarri zaigun bigarren irakurgaian, ez da, esker honezko kalizak, zatitzen dugun ogiak, ez algaitu Kristorekin bat egiten, bere erara, bere modura, erari jarraituz, munduaren onerako, bizirako. Karitasek, Kristau elkartearen izenean, behartsuenen ardura. Ze Jesusekin bat egiten gaitu gaurko egun honek, munduaren bizirako. Karitasen lemak jartzen duen, baita ere, aukera gera, itxaropena. Egia da, maitasunak bizi duena, eta bere aleginak jartzen dituena, bere ingurua hobetzeko aukera bada personentzat, eta itxaropena. Hori da guk sortu behar duguna, ez da. Hainbestentzat basamortuun bihurtu den gizarte hontan, ez da. Egia da. Honeko irakurgaian hori esan zaigu, ez da, basamortuan, Israel herria basamortuan, oserik, larri, hainkoak eman zion mana, eutsi egin. Ze da, hainbestentzat gure gizarteu basamortu bihurtzen da, gaude, horregatik da, guari bizia emateko, laguntzeko, zer lagundu, gure eguneroko lana. Eskotan, ez dakiz egin behar degula uste dugu, gure eguneroko lana, egunero jeikitzen gara, ez da. Bakoitzak bere alegina egiten du, bere esparruan, bere munduan, bere familian, bere lanean, bere harremanetan, bere zerbitzu, bere lana, bere guraso dana, ez dana, baina, en fin, alegin hoberenak beste entzat azkenean egiten dugu, ez da. Egiten dugunean, munduari bizia ematen ari gara. Hori da, ederra, ematen du, inork ez duela zer egiten, ez, eguneroko gure lan horrek egiten du mundua. Hainkoaren espirituarekin bat egin da. Gure eguneroko lanak beraz. Eta gure eguneroko elkar maitasuna, ez da. Zan nahi dizuet, gure izenean, Kristau elkarteran izenean, Karitasek parrokian, bantzen urtean, bildu zituen, 86.000 euro, boro bilduz, 86.000 euro, eta banatu 87.000 euro. Tombolan bakarrik, gure tombola hori, tombola xume hori, horrek, hortan, 30.000 euro bildu ziren, pero eskontatu behar da noski gastuak ere baditu baino. Da, alegin eder bat ez da, bizia emateko. Denbora ematen dugu baita ere. Gure denbora, ekintza solidarioetan edo, gure denbora. Batek esan, nik ez daukat ezer, baina denbora daukazu, eskaini zure denbora. Horrela, esperientzi zoragarriak ere badira voluntariotzan. Esperientzi zoragarriak. Karitas da bat, zoragarria. Amaitu dezagun honekin. Ogi honetatik jaten duena, betirako biziko da. Azkenean hitz horiek esan nahi dute. Horrela saiatzen dana, asmatu du. Hori da bizitzea. Zutik jarririk egin dezagun, bede aitormena.
Espíritu Santua, Eliza Santu Katoliko, Santuen elkartasuna, nekatuen barkamena, hile piztuena eta betiko bizia. Eta egin dezagun otoitz, eska dezagun Jesusen espiritu bera. Gure herritar den Ignacio Gogorza, erlijioso, beteramita eta gotzaia. Oroitzen dugu gaur bere gotzai zagaratzearen zilarrezko estaietan. Jaunak bedinka dezala goi ondasunez eta gorde dezala osasunean eta heli zerbitzua. Eska diezaiogun jaunari, gure parrokiko eta eliz barrotiko karitasen lan egiten duten guztien alde. Etzik gabe bere lan bikaina egiten jarraitu dezatela. Eska diezaiogun jaunari, kristau guztiok Eliza bakarraren batasunean Eukaristia ospatuko dugun eguna iritsi dadin. Izaki guztiek munduaren alde batetik besteraino Kristoren gorputz odolen oparia eskain dezate. Eska diezaiogun jaunari, jaunak fedean eta maitasunean sendo gaitzan. Espirituz eta egiaz urtu dezagun Eukaristi sakramentuan, egiaz presente egiten den Kristo jauna. Eska diezaiogun jaunari, Hala eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. amen. Darko, tiro ezkea karitazen aldeik izango da. Santo
Emaiozu honez zeure elizari jauna, batasunaren eta pakearen doaia. Hoien adierazgarri baita, ekarri dizugun eskaintza hau. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai zuri eskerrak ematea, onda zure izena bedeinkatzea, aita guzti santua, hainko errukitsu eta pake emailea. Zuk zeure semea, burutzeko eriotzaraino zure esaneko izan zela. Zeuregana gure aurretik itzultzea nahi izan zenuen, zu baizera giza itxaropen guztien helmuga. Zure semea, beraren maitasunaren testamentu den Eukaristian, janari eta edari egiten da, betiko paskorako bidean gu janaritzeko. Betiko pizturaren aurre doai honekin, oraintxedanik parte hartzen dugu itxaropenez, zure reinuko maiz zoriontsuan. Eta ingeru eta santuekin batean, zure aintzaren goratzarrea abesten dugu. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkitzu bada, ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazu eta edan guztio kontatik. Hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau neure oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ogi ardo hauek hartzea, zure
Horregatik aita guztiz santua, zure seme Jesu Kristo gure salbatzailearen oroigarria ospatzen dugu. Begira aita ona, begionez, zeure Elizaren eskaintza hori. Egizu Kristoren gorputz odoletan bat egiten dugunok. Zure maitasun espirituaren indarrez, zure semearen gorputzeko atal izan gaitezela orain eta betieran. Eramazu jauna zeure Eliza, fedearen eta maitasunaren betera. Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta zeurea dezun, herri osoarekin batean. Zabalitzazu gure begiak, zeniden beharrak ikus ditzagun. Emaiguzu zeure goi argia, hitz eta ekintza egokiak asma ditzagun. Nekaturik eta lanpeturik daudenak arintzeko. Egizu Kristoren antzera, taren agindua betez, denen zerbitzari izan gaitezela. Eta izan gogoan aita ona, gaur oroitzen ditugu gure anai arreba hauek. Luis Lizarralde, Koldo Odriozola, Asun Elduaien, Jose Juaristi, emazte Margarita Espel, seme alaba, Fernando eta Sofia, Angel Aranguren eta emazte Conchita Olaizola, Ignacio Valenciaga eta emazte Argi Larrañaga, Abelino López, María Nieves Echaniz, Jesús Alberni, Lucía Hurtado Sánchez, Zugei Castillo Hurtado, familia Plazaola Zubizarreta, Aramendi Echaniz Sendian hildakoak, Epelde Larrañaga Sendian hildakoak, Egino Larrañaga Egino Sendian hildakoak, Brígida Aldalor, familia Aldalor, Luis Zuazola Zigorraga eta emazte Juanita Aranbarri, Mailo Arrizabalaga, Jose Ignacio Garate, Dolores Zubizarreta, Juan Mari Juaristi, Germán Garate, Miguel Larrañaga, Ugalde Unamu Luzaga familia, Etxeberria Beraza familian hildakoak. Gure senide guzti hauek, lagu bihotzean ditugula. Eraman itzazu pizturaren zorion betera. Eta lur honetako gure ibilaldia bukatzean, argaitzazu gu ere zeure etxean betiko. Han zurekin biziko gera beti, eta Jainkoaren Ama Maria doatsuarekin, apostolo eta martiriekin, eta santu guztiekin bat eginik, zu goretxiko zaitu eta ondietxiko Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoa alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batea, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Amen, amen. Salbatzaileak agindu eta bere erakutsiari jarraituz bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure reino, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegu ezkero. Ez gaitzatzu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik. Eta emaiguzu pakea gure egunotan. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Eman diezaiogun pakea alkarri.
ona hemen jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak kentzen duela. Zorion zuak honen maira deituak. Ona, ni ez inor zuen ere etxean sartzeko, baina zazuitz bat eta sendatu naiz. egin dezagun otoitz. Emaiguzu jauna, orain hartu ditugun zure gorputz eta odol baliotsu ez aurreratu diguzuna. Zure jainko bizitzan betiereko gozotasunez hase gaitezen. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Horra, datorren aste artean, ekainak 13, San Antonio Paduako eguna dugu, eta meza izango dugu arratsaldeko 7etan Atxibarko ermitan. Maiera gaur gorputz egunean ematen diogu kustodiakin, ez da. Erdiarotik, esan bezala, beti sinisteko mirari, herriari beti kostatu zaio Eukaristia, ez da hain Jesusen garaian ere bai, nola emango digu honek bere eragia. Elizan historia da, gaur ere bai, hainbatek pentsatzen dute Eukaristiari gabe bizi daitezkela, bere kristau bizitzan da.
Gure Elizak beti jarri zuen gorpu zeuna izu zen horta dago, ez? Hor Kristo dugu. Hor arkitzen dugu Jesus. Ez kere bili behar. Hortarako atzen dugu ba. Kustodiarekin gaurko bedeinkapena hartuz. Intzensatzen dugun bitartean tantu nergo abestu. Zoazte jaunaren pakean, Eskerrak jainkoari. eta igande ona igaro.